Ni txikitan ile horia nintzen. Izan aditza lehen aldian. Kaixo, zelan? Ondo, ezta? Gaur, lehen aldiko deskribapen eta kontakizun sinpleak egingo dituzu. Familiako argazki zaharrak ikusterari naiz. Aiene. Asko aldatu gara. Ni txikitan ile nintzen, baina orain beltzarana naiz. Gure ama haur ederra zen, eta orain ere oso emakume ederra da. Eta nire arrebak, umetan oso txikiak ziren, baina orain emakume altuak dira. Eta zu, nolakoa zinen? Asko aldatu zara? Aze oroitzapenak. Argazki hau gure lehenengo etxekoa da. Gu orduan oso gazteak ginen, baina gogoratzen naiz. Oso etxe, zaharra, iluna eta itxusia zen. Eta begira, hauek gure txakurrak ziren, txiki eta argi, oso txintxoak eta alaiak ziren. Lehen aldiko kontakizun eta deskribapenak egiteko, esaldi hoietan, izan aditzaren lehen aldiko formak erabiliko ditugu. Honela osatzen ditugu baiezko esaldiak. Izen ordaina edo izena, nor kasuan dagoenean, adjektiboa ondoren, pluralean edo singularrean, eta izan aditza, hau ere singularrean edo pluralean. Adibidez, ni txikitan ile horia nintzen. Ama oso haur ederra zen. Umetan nire arrebak oso txikiak ziren. Orduan gu oso gazteak ginen. Ezezko esaldiak berriz, honela osatzen ditugu. Izen ordaina edo izena, nor kasuan dagoenean. Ondoren, ez partikula, izan aditza singularrean edo pluralean, eta adjektiboa, hau ere singularrean edo pluralean. Adibidez, ni ez nintzen beltzarana. Umetan nire arrebak ez ziren altuak. Lehen aldiko aditz forma eman. Zu nolakoa zinen lehen? Ni orain beltzarana naiz, baina lehen ile horia nintzen. Gure ama orain oso ederra da, eta lehen ere oso ederra zen. Nire arrebak orain emakume altuak dira, baina umetan txikiak ziren. Gu orain ez gara gazteak, baina orduan bai oso gazteak ginen. Baiezko esaldiak eta izan aditza lehen aldian. Ezezko esaldiak eta izan aditza lehen aldian. Izan aditzaren lehen aldiko formak. Lehen aldia adierazteko denbora esapideak. Ondo ibili.